Heriotza da prozesu kulturala, orduan, garai bakoitzean, era ezberdinean bizitzen dugu heriotzaren prozesua. Hola pixka bat azpimarratuz, hasierako, duela 20 mendeko historia edo, esan zaion, heriotzaren historian lantzean, hasierako, eta esan, heriotza domestikatua. Orduan, badirudi garai baten heriotza zela gauza bat, jakina domestikatua, ez zitzaion garrantzia handirik. Kontatzen dute, adibide bezala jartzen zuten, tipo bat, oso gaizki, hilzorian zoela, eta ¿qué te pasa edo, zer dezut, natural osoarekin edo, que me estoy muriendo, hiltzen nahi naiztela, ez zaiola garrantzi hori, ez zegoen gainea tresneririk aurre egiteko heriotzari, etortezaren bakasi etortezan, eta etorri da eta iritsi da, ez zegoen hori izan pentsamolde eskasa esan marrun, eta komplexua da, holakoa zen, ez? Gero urteekin eta barroko garaia, 16. mendean, Eliza gertzen du protagonismo ikaragarria heriotza hortan, ez? Eta sortzen da la muerte del otro, besteen heriotza esaten dioguna, ez? Eta orduan, danazan besteok, kanpokoak, heriotza, besteen heriotza kudeatzen zuten. Gizajoa hor hilzorian zegoenei, ez zioten ez galdetzen, ez ezer, ez? Orduan zan, la muerte del otro, ez zegoen, inorkitzuen beraien hiltzea prozesuari, hiltzearen prozesua da bizitzaren zati bat, zati nagusi bat gaina, eta geroz eta nagusiagoa, ez? Orduan, besteak erabakitzen zuten, elizkizunak inbartziren, medikunak, ez dakizer, nola zaindu, zer dana, Gero, eta hau da, berriago, 20. mendeko adibide bezala aipatzen da, Simone de Beauvoirren esperientzia, da la muerte heriotza propioa da. Pertsona hilzorian edo hiltzeko egoera hortan dagoen pertsonak beak kudeatzea hori, bere eskuan, eta beak kudeatzea. Eta horre izan zaio, muerte propia, norberaren heriotza. Eta hor doket nik interesa nagusia, zatik horrek sortzen du beste preokupazio batzuk, beste pentsamolde batzuk, eta horren ezaugarri importantena edo tal da, muerte propian da, heriotza voluntarioa iristea, ez? Heriotza, gure heriotza, norberaren heriotza, norberak bere esku hartzea, bestela zer zenen esku, zenek erabaki behar du.